la République, vive la France! Gabon deizuela guztioi zer uste zenuten Euskal Herrian emakumeak baztertzen gaituen alardea beste behin ere kalean ikustea ez da izan albiste txar bakarra, zer espero zenuten eskuin muturrari galga jarriko ote zaio, ezkerreko frontea prest ote da horretarako. Le monde entier aime la France révolutionnaire qui proclame liberté, égalité, fraternité. Ikusteke baina datorren igandean zer gertatuko ote den. Lehen zerrenda bozkatuena ezkerrekoa baldin bada, izango ote dira gai ezkerrean dabiltzan horiek Macroni eman beharrean ezkerrari botoa emateko. Tira, kalea behintzat argi dute, ez dira pasako. Eta ukitu azidoari utxik egin gabe, zuek pentsa okerrago ere izan zitekela, begira bestela Japonian zer gertatu zaien, hauteskundelegea bete arazita, The Ring film ezagun honetako protagonistan bilakatutako hautagaiari ere telebistan minutu ofizialak. 今、日本に足りないもの、それは Eta bai, hau benetan gertatu da. Ongi etorriak, kolpez kolpe, antenatikat albistegi, ezoiko, baina fidagarri honetara. Astera goaz! Gabon deizuela guztioi eskuina han eta hemen ez dugu ahaztuko, oinarrizko eskubideak jazartzeko ohitura tradizioa duela betidanik eta betidanik horretan betiko irudiare ikusi behar izan duguna, izan ere normaltasunez ustez ospatu omen dute Irunen beste urte batez alardea. Bi alarde izan omen dira, baina zuzenketatxo bat ere egin nahiko genuke zentzu horretan, izan ere akaso ez da izango beste behin ere emakumeak bazterrean utzi asmo dituen alardeak goiztiarrenak, alaxe diote Teleberrian, atera egin dela, bere bidea egin duela, eta beste urte batez emakumeak aintzat hartzen dituena, parekida dena, publikoa dena, aparte geratu dela. Tira, gora bera, badirudi, lehenagotik Euskal Herria Bilduko diputatu nagusiak Martin Garitanok egindakoa oraingo honetan egin duela Eider Mendoza jeltzaleak. Edozein kasutan, gaurko eguna ere bada biharamona, eta ikusiko dituzue sare sozialetan, irudiak batean zein bestean, mezuak ere bai, baina ez gara ez nekatuko hauxe bera gogora ekartzen emakumeak baztertzen dituen inolako ariketa eta festarik ezin dela onartu, are gutxiago guztion funtsarekin, guztion zergekin funtzionatzen duen instituzio eta erakunde publikoen sarean. Tira, edozein kasutan, humorerik ez dute falta izan eta beste urte batez, emakumeak aintzat hartu, emakumeok eskubide osoz parte hartu alizateko alardeak bere metroak egin ditu kalean gora eta kalean bera, noski baietz. Pour la gagner, on se battra pour la garder, la retraite à 60 ans. On s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder, la retraite. La retraite. La retraite. Eta guztia aztertzeko zalantzari gabe, Maider Galardi Gabon, hasteko eta behin
Bosgarren Errepublika estres puntu aintzat hartzeko batera heldu da, ez dakit, neurketa honek zertara eramango ote gaituen, benetan estresatuta eta akaso balioak galduta egon daiteke epe labur batean, ez dakit nola ikusten duzu? Ikuste dut komplejoa, uste dut ez guretzat kanpotik ulertzeko bakarri, baizik eta Frantziaren ohiko estabilitate politikorako ere ez ohikoa, eta agertu gaitezke egoera batean zeinetan ez dagoen Asamblea Nazionalean gehiengo argirik, eta gainera presidentea kontuan hartu behar dugu, nik uste, eta hau ulertzeko gertatzen ari dena balio izan dit, pixkat nozio batzuk edukitzea Frantziako sistema politikoari buruz, ezta? Eta orduan gauza bada, sistema presidenzialista bat denez, gauza bada presidentea da, beraz Macron berez 2027 arte hor egongo litzateke bueltaka, eta beste kontua da Asamblea Nazionala. Asamblea Nazionalean egon behar du, gauza da orain ere ez dagoela nabarmen gehiengo absolutu bat, legeak eta aurrera eraman alizateko, bestela ikusi dugu Macronek nola erabilidun dekretuz nola atera ditun hainbat lege, herritarrak deskontentu utzi dituena. Baina hori areagotu daiteke gehiengorik ez eta presidentearen eta Asamblea Nazionalaren artean impulso bat egon da ez, eta orduan hor egongo da blokeo egoera bat, ikusteko dago, bigarren bueltan gertatuko da, baina Bosgarren Errepublikarentzako estresa izan daiteke preseski hori blokeo bat egotea Asamblea Nazionalean, beraz bi buruko eta bi sensibilitate politiko desberdineko agintaritza bat egotea, Macronek ez dimititu nahi izatea, eta beraz egotea halako inpas bat Macronek ezin dituelako urtebetean hauteskundeak berriro deitu. Beraz, urte horretan, konstituzioaren artikulu bat erabilita, aprobatu daitezke zenbait kontu, esate baterako aurrekontuak bezala horiek udazkenean zeratuko liratezke, aprobatuko liratezke. Baina, hori baldin bada egoera, bai, orain arte Bosgarren Errepublikan ikusi gabeko egoera baten aurrean egongo ginateke, eta hori alde batetik, bada berria, ez? Frantziaren ustezko egonkortasun politiko horren ideian, eta gero beste kontu bat berria, ez dana erabat berria, baina bai gerta daitekeena, eta da fronte republika zalea edo ez, ultraeskuina alde batera utzita, hau da, ze batzutan azten zaigu Le Penen alderdia badatorrela bitxiren gobernua bestetik, eta nolabaiteko Alemaniako nazien kolaborazionistak izatetik, hortik dator alderdi hori, naiz eta gero zurikeria zagian izango dugu, baina horiek ez diren gainontzeko alderdiek nolabait bloke errepublika zalea edo sensibilitate errepublika zalea erakusten zuten edo horrek baimendu du aurrera segitzea Bosgarren Errepublika honetan. Macronek esan du aste hauetan bloke errepublikazale hori ere existituko ere zote litzatekeen, ez? Eta gainera insumisoak direla ezkerreko koalizioaren partaideetako batzuk ere ultraeskuinaren pare jarri ditu, ez? Sensibilitate ultratzat hartu ditu, beraz usteet baietz badala estresariketa bat Bosgarren Errepublikarentzat, eta bai izango dela, ohituta gauden Frantzia diplomatiko, eta ez dakite, askotan izango dira irudikapenak, ez? Baina politikoki egonkorra den estatu batentzako erronka berri bat dudari gabe. Bitxiren gobernuaren babesle aitatu duzu besteak beste, akaso zurituta ageri den eskuin muturra, Le Pen alaba, uso zuri gisa ere ikusi dugu, eskola jantoki guztietan, ia eguneko unean bertan ekoitzitako produktuekin egindako jakiak ere izango omen dituzte. Tira, zer esan emango duten neurriak badira, besteak beste baina, migrazio lege oso polemiko baten, ez dakit, areagotze baten bidean, delitu gilezarela, nazionalitate bikoitza duzula, balasai, Frantzian etzara geratuko, bigarren aukera horretara bidaliko zaitugula. Zurik eta hau, baina Frantzian bakarrik ez, esan dezakegu,
modan dagoela, ezta? Ezker muturra aipatzen da, beraz hori zilegitzat jota, eskuin muturra ere bai. Hau, benetan deigarria da eta trampa politiko handia? Niretzako gertatzen ari da, gure ideario politikoan gertatzen ari da markoaren eskuineratze bat, zalantzari gabe ez, eta orduan, ezakit, Espainiarekin egingo dute alderaketan, nahiz eta herrialde bakoitza bere berezitasuna dituen, baina Pepen baldin dago tradizio frankistati datorren sensibilidade bat edo adar bat, gero bapatean Voxek hartzen duenean indarra eta ultraeskuinak kasi ultraeskuina denean ezoikoa homologatzen da PPko adibidez tradizio frankista hori. Pixkanaka, eta nik beti esaten dut, azkeneko Espainiako hauteskundeetan izan direnean, bai, lortu da nola frenatzea ultraeskuinaren gobernagarritasuna, baina bere markoa erosten ari gera nola baitez. Jada adibidez eztabaidatu daiteke ea eskoletan sexu heziketa ematen den edo ez, edo jada eztabaidatu daiteke berriro abortuaren legearen atzerakadaz, edo jada eztabaidatu daiteke esate baterako LGTBI komunitatearen eskubideak ez defendatzeaz, eta hori ja de facto gertatzen ari da, esate baterako Madrileko gobernuan translegea atzeratuz edo derogatuz, ez? Orduan, instauratzen jundan bezala, edo apaltzen jundan bezala, deabrua zen hori bere diskursoa jandegu. Eta orduan, beraien markoan jokatzen ari dira. Eta nik uste dute, Lepenen alderdiarekin ere gauza bera gertatzen da. Eta gainera, horretaz aparte, sortzen dira beste sensibilidade bat dakaten ultraeskuineko adierazpen batzu. Frantziako kasuan Erik Zemmour izan daitekeena, edo Erik Zemmourrena izan daitekeena, adibidez euroeszeptikoagoa dena, argiki misoginoa dana, esate baterako, Lepenen alderdiak lehen FNek bazuen abortuaren kontrako diskurtso bat, eta orain Marine Le Penek aprobatzen du Macronekin abortua konstituzioan sartzea, baina esaten detenean gure haien diskursoa jaten ari gerala, ari gera jaten, esate baterako, Macronek aprobatutako migrazio lege horretan, beraiek babesa eman zuten azkenean, ez? Eta horrek esan nahi du, beraien eskaera batzuk ere onartu zirela. Baina nola batetik uste dut badagola diskursiboki eskubiratze hori jaten deguna, eta bestetik noski estratega politiko onak dira, eta zuriketa hori ere gertatzen da, orain, jangeletan produktu lokalekin kozinatzeaz aparte, jakin behar dugu eta esan behar da, eta kanpainan esan dute haiek argiki, esate baterako binazionalidade azkaten Frantziako herritar batzuek, depende ze baldintza dituzten, ezingo dutela lanpostu publiko bat eduki, ezta? Eta nolabait garbituko dutela edo horrelako hitzak erabiltzen dituzte egitura publikoak, orduan nahi dutenaz jantziko dira, nahi baldin badute ardiz jantziko dira, baina otxoak izaten segitzen dute. Zentzu horretan gainera aipatu duzu, jantokietako neurri horiek iragarritakoak. Le Pen andereak argi eta garbi esan baitu, ez duela Frantziar Errepublikako hiritarren eskubiderik murriztuko. Eta seiden esan du, berriz diot, Frantziar Errepublikako hiritarren eskubiderik ez dut murriztuko. Argi eta garbi, mezu identitario bat atzerako dena nabarmen plazaratzen du, eta zalantzan jarri, Errepublikak ustez aldarrikatutako balioak. Edozein kasutan, Jordan Bardella, Matignon bidean 28 urte ditu, ez du unibertsitateko ikasketarik bukatu, baina ez dakit, hortzetako pasta bateko iragarkiko protagonista dirudi, milimetrikoki hile bakoitza beretokian jarrita, eskuin muturrak badito uso zuri berriak eta badirudi gainera lehen ministro karguan ere ikus ditzakegula, datorren igandeko San Fermineko hauteskunde horren emaitzen arabera. Nor demontre da tipo hau? Tipo hau da, migrazio historia bat duen tipo gazte bat, bere gurasoetako bat italiarra, bestea Italia eta Argeliar aurrekariak dituen guraso bat, eta Pariseko periferiako edo regio batean edo eskualde batean hazi dena.
San Denisen bizi izan da asko, eta orduan pila bat, bere auzoa, ez, ze desastre zan, eta ze kaoste hon, eta horrekin lotuta, nik uste lortu dula, gero eta entzutetsuagoa izatea, nik uste argitagarri badaola. Ni ezakit Marine Le Pen ere lasai egongo otedan bere hautagaitzarekin. Egia da, komunikatiboki eman duela urratsa handi bat niretzako pixkanaka jundan ultraeskuinaren gorakada horretan, baina egia da, berak esango dugu medioetara ondo ematen du eta badaki medioetan ondo mugitzen, ikasketarik ez badu ere, hori adibidez Frantzian nahiko ezoikoa da, ezagunak ditugu zientzia politikoen eskolak eta ez graduak, baizik eta eskola, elitezko eskolak daude eta normalean kasta politikoa edo hortik ateratzen da, eta kasu honetan berak Sorbonan hasi zituen geografia ikasketak, baina horiek utzi eta Le Penen alderdian hasi eta eurodiputatu baten kontseilari izan zen, eta horrela pixkanaka junda tokia irabazten. Egia da, Europako hauteskundeetan eduki zituzten emaitzekin, ulertzekoa dela errepikatza edo buruzagitza hori, iruditzen zaitena da 28 urterekin nahiko arrisku estrategikoki ona zurikeria hori emateko, baina nahiko arriskutsua ere bai, lehen aipatu nizkizuen adierazpen erabat arrazista eta klasista asko esan ditu, eta niretzako nahiko arriskutsua da. Esan nahi, arriskutsua da mugimendua orokorrean, baina horrelako figura bat edukitzea ere potentea iruditzen zait bai. Akaso historian ere halako kapituluak aurrez ere ikusiak ditugu. Esaten da, film hau ikusia dut, akaso migrazio belaunaldietatik datorren agintari ultraeskuindar gogor baten irudiare izan daitekela, frantses estiloan, ondo jantzia eta gazte irudi horrekin gainera, hainbat gazte belaunaldi ere eskuratzeko bitarteko gisa. Dozein kasutan, honen aurrean egia da, baniko zabala badagoela, baina halako erreakzio bat egon dela, ezkerrari dagokionean nahiko sakabanatuta eta ahultxo zebilena. Akaso, askoren boto ez dakit nahi hori berpizteko gaietzena, baina antza denez bai, ikusten da Macronek kolpe galanta hartu du, baina ez da ez doakoa izan, ezkerreko fronte hori indartuta atera delako Le Penen aurrean. Bai, oin dela aurreko hauteskundeetan jada ezkerrak egin zuen alako alegin bat elkartzeko eta NUPES koalizioan orain ez dauden zenbait sensibilidade aurkeztu ziren, asmoa zen makronismoa etetea, ez zuten lortu, eta egia da, 2022 pentsatu behar dugu ere, dela koalizio bat, badaudenak alderdi sozialista, badaudena insumisoak, eta beste hainbat alderdi txikiago, ez? Eta orduan, berdeak, eta orduan oso zaila da, politika komun bat eta bateratu bat eramatea, eta hain zuzen ere 2022an diotenez, baina nik uste hori badala insumisoak ere radikaletzat edo hartzeko zera bat, hautsi zena, ez? Eta orduan, bapatean, behin hautsita, handik 2 urtera, imaginatu, egun batetik bestera esaten dula Macronek hauteskunde daudela, eta berriz ere batu behar izan dira. Eta, momentu historikoa zein den kontuan hartuta, horretara ere batu dira beste sensibilidade batzuk, ez? Gurean esate baterako, EH Baik egin zuen galdeketa, eta ontzat eman zuten Frente Popular berriarekin bat egitea hauteskunde hauetan. Eta are gehiago, Ipar Euskal Herrian 3 barruti daude, horietako batean, 6. Pello Dufo EH Bairen hautagaia da nagusi. Hori galdetu nahi nizun, Maider, aintzat hartuta gainera, ezkerreko fronte hori nolait indartu egin dela, baina deigarria da zuzen ere, akaso metropolitik kanpoaldera urruntzen hasita, Ipar Euskal Herriaz ari gara, baina kolonia izan dakoak, baina oraindik ere Frantses inperioan segitzen duten tokietan,
antzematen da mapak beste kolore bat duela. Ipar Euskal Herria kasu honetan, horretan ere frogagiri. Asamblada Nazionalean gainera, ordezkaritza historikoa eskuratu dezakete Euskal Independentistek. Tira, badu egoera honek ñabardurain bat, ezta? Eta kaso Parisen izan daiteken kezka larri hori, Euskal Herrian ere bai, baina era berean aukera historiko bat zabaltzeko aukera. Bai, aukera bai, eta mapak behintzat jundan Europako hauteskundeen beste itxura badaka, ez? Nik uste denok larritu ginela ere, ultraeskuina nola gailendu zen. Zuk aipatzen zenuen kolonien edo Frantzia bentzat ultramarreko lurraldeak, urez gaindiko lurraldea diren horietan, ohartu besterik ezakagu, Kaledonia berrian orain dela hilabete bat edo orain dela aste batzuk egon diren protesta guztiak eta Frantziako gobernuak martxan jarri zuen rekolonizazio prozesu hori jakina baita, azkeneko urteetan saiatu direla adibidez independentzia referendumak egiten eta hor metropolitik ze indar jarri da hori ez gauzatzeko orduan noski mapak beste kolore bat duela. Ipar Euskal Herriari dagokionez, bai, historikoa izan daiteke, eta orain ikusi behar da, ze beste berezitasun batzutan ematen du, ezakit, igual obiedade batzuk esaten ari naizela, baina ulertzeko Frantziako sistema hori bi itzuli ditu, eta batzuetan bi hautagai bozkatuenak pasa daitezke bigarren itzulira, baina beste batzutan hiru, ez? Lortutako portzentajean arabera. Gehiengo absolutua lortuko balu norbaitek, lehenengoan ja, listo. Orduan ze gertatzen da orain? Adibidez, Peio Duforen barrutian, hirugarrenak ikusi beharko lukela, aukerrez animanago lehenengo bera da, eta bigarren ensemble Emmanuel Macronena, beraz, horzak Macronenak berari botoa emateko egitea, baina hor badaude beste alderdi batzuk, beste EAJak egin zezakela alako dei bat, kasu honetan, Frente Nazional berria bozkatzera. Ikusiko dugu, ze tartea txikia da, historikoa litzateke eta aukera badaude, ez aukerak egoteagatik, baizik eta beste alderdiek ere horretan indarra jartzeagatik. Ea nahi duten ere historikoa izatea. Azken gaiztakeriatxo baten tartea hartuko dugu lizentzia izan ere, Maideren azken hitz horietatik tiraka, eskuina beti eskuin, bidasoaren alde batean zein bestean, akaso Republikako hauteskunde hauek ere pistaren bat emango digute, baina horri segida emango digu zalantzari gabe datozen egunotan, uztailaren 7 bitarte zer esan emango dutelako eta entzun diozue, badakizue triangularra entzuten duzuen bakoitzean, badirela 3 hautagai ez 2 soilik eta hor ere saltsa ederra egongo dela. Ea zentrista direnek, eskuineko ez direla dioten horiek, ea ezkerrekoi botoa emateko kapazia izango duten eskuin muturra paretik kentzekotan. Hau, ariketa politiko benetan interesgarri izango da, arrisku guztiak hartuta. Euskal Herria Zuzenean Festivalean ere, hauteskunde gaua duguna, gogotik segitu dute, ezakigu Maiderzuk inguru horietan, ezakit, aurten pasada egin duzun, saretatik segitu duzun, trampa bat da, non demontre zauden jakin alizateko Maider, esan nahi baduzu, eta bestela ere susmua hartuko dizugu. Beitu, urtero ez baldin bada, ezakit, mirari bat gertatzen, lasarteko festeekin koinziditzen du, beraz EHZ-etan ez lasarte baina hau naiz. Bizitzan behin pena handi zaino bizitzan behin bakarrik hau naiz EHZ-etan. 15 urterekin udaleku batzuetan junda, uste hori elitzatekela gaur egun gertatuko. Eta lasarteko jaiak azkar utzi eta trena hartu eta hotxe bertan Granada naho langotua dialata, osea, han hemen gabiltza demora guztien bai. Ikusten duzue, ez garela atzean geratzen eta analisi kontuetan segiko dugula horretan. Maider Galardi, mila esker. Bai, ea datorren astean notizionak eman ditzakegu. Eskuin muturraren munduaren ikuskera ahazista, matxista, autoritarioa eta zapatzailea normalizatua eginda leku guztietan idea horren promozioa egiten duten edabideen bidez besteak beste. Gaur egongo testuinguru politiko nahasi eta ilunean, gure baloreak, xedeak eta eginkizunak landirean dira. Eskolegitik, EHZ-etatik, hemendik, eskuin muturra eta bere aliatuak borrokatzeko engaiatzen gira, bere ideiak garatzen diren espazio guztietan. Kulturgintzatik, eskoratik,
Baita ere gure ahemanak sendutuz eta indartuz, denek elgarrekin aurre egin diezaiegun. Gure eskolegia antifascista. Cuando llega el verano, cómo cambia todo, la playa te permite hacer todo tipo de planes. ¿Qué quieres? Oye, ir al monte, pues vas al monte. Te vas a jugar a golf, a montar a caballo, juegas a petanca. Eta geure norteko izaera honi eutxiz, azenolako umorea, giri gutxi, gure zorionerako, eta ahaztuta zeinen atsegina den European bainu bat hartu ahal izatea. Bai, gero eta Espainiartuagoak gaude, klimari begira ere azenolako analisiak egiten ditugun. Igogailuko elkarrizketa dirudi honek, txarra egiten omen du. Oraindik ere, azterketa filosofiko bat egin beharko nuke eguraldiari buruz egiten ditugun iruzkinen arira. Con este tiempo hasta mediados de octubre, O sea que agárramelo. Fantástico, pues ¿qué vas a querer? Eta bai, euskaldunak beste pasta batekoa garela esan genezake, besteak beste, bestelako eguneroko bat dugulako, bestelako hizkuntza bat, beste kultura bat, eta beste orografia bat, klimatologia anitza ez dugu ahaztuko, eta Navarra maritima ere bagarela esango dute zenbaitzuk. ¿Que vais a la playa llena de gente, eso es cierto, La playa está, pero vamos, abarrota está. Todo lleno de guiris, los megaplayas de los navarros. Tira, gu ez gara hain kexu, eguraldi haure maite dugu gure herria den bezala, baita ere guztia, eta giri gutxiago, geure bizikalitatea ere hobeago, baina badakizue, Navarra maritima honetara gerturatzeko baduzuela gonbite aukera, gerora Sanferminetara joateko asmoare badugulako besteak beste. Tira, itxasaldetik urrundu gabe Aitamarik eragozpenak ez ditu ez, baina azkenik heldu diote bideari eta honezkero Mediterraneora bidean badira eta geure zorterik onena badakizu eta Mediterranear itsasoko krisi humanitario lazgarria, hobi komun erraldoia badena eta euskaldunok ere geure aletxoa jartzeko badijoa bere misioan aurrera Aitamari ontzia eta bere eskifaia tripulazioa. Besterik ez, gu geu bagoaz, baina gaurkoz bihar hementxe izango gaituzuelako, zintzo, eta zeu kere bai, espero dezago mintzat. Muxu bat, gabo. Arotzak zuen alaba bat, San Herriko xarman garien da, gizonek nahi zuten gabe izan. Biotzaz nola zan, zerdun, ende alaba, marinela maite dutaita, ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Jauntxoa, ta iretzat maitia,